Bermeoko udalak Bermeo Tuna World Capitalekin batera Bermeoko 3. erakusleiho lehiaketa martxan jarri du. Txapelketan kanpoaldera ematen duten erakusleihoren bat daukaten Bermeoko komertzioek parte hartu ahal izango dute eta izena emateko epea azaroaren 4tik 11 bitartean biak barne izango da. Horretarako beraz bulegora hurbildu beharko dira eta dokumentazioa aurkeztu. Erakusleihoen lehiaketak herriko saltokiak indartzeko eta herrian kontsumoa suspertzeko helburua du eta Nik Bermeon kanpainaren barruan garatuko da. Aurtengo gaia honakoa izango da: Bermeoko nortasuna eta izaera. Aurten 7.000 euro banatuko dira sari ezberdinetan. Erakusleiho honenari saria Bermeo Tuna World Capital elkarteak aukeratua 3.000 euro, erakusleiho honenari saria epaimahaiaren bozketa bidez 2.000 euro, erakusleiho honenari saria herritarren bozketa bidez 1.000 euro eta herritarren parte hartzea saritzeko 4 sari egongo dira, bakoitza 250 eurokoa. Txapelketak Bermeo Tuna World Capital elkartearen laguntza dauka eta elkarteak sari berezi bat emango dio hegaluzea zein hegalaburra eta arrantza jasangarria nabarmentzen duen erakusleihorik onenari eta horrez gain jasangarritasunarekiko sentsibilitatea erakusten duenari. Bermeoko udalak lehiaketan parte hartzeko deia luzatzen die herriko komertzio guztiei eta herritarrak bertoko dendetan erosketak egitera animatzen ditu.